Agi dago, egunkaria herritarrek sortu zuten eta berria ere bai, eta herritarrei esker. Eta bueno, gure erronka nagusi independentzia mantentzeko azkenean herritarren babesa da eta babes ekonomikoa ere bai. Eguneratzen jungea beti izan ditugu prozesu asko txontan eta prozesu hori esker beti urrats bat egin dugu gora, ez? Eta bueno, eta orain iruditu zaigu 20 urte hauekin, bueno, importantea dela orain urrats handi bat egitea, ba une aldi konplexu batean bizi gaialako eta aldi konplexu ulertzeko inoiz baino importanteagoa dalako kazetaritza egitea, ez edozein modutako kazetaritza. Baizik eta ba, jendearen gertu egongo den kazetaritza bat, Euskal Herria mundua ulertzeko tresnak emango dituen kazetaritza bat, eta bueno, horrez aparte ba, begirada propioa izango duen kazetaritza bat, ez? Eta gurtan gaur egungo erronkei erantzuteko ba, begirada propio hori nahi dugu baliatu, ba, izan feminismoaren begirada edo ingurumenaren begirada edo gutxituen eta hitzik ez dakatenen begirada, ez? Pixka bat hortik, baina batez ere, ba nahi duguna da kazetari fidagarria eta kalitatezkoa izatea eta hori egiteko ba bueno, ba euskarriak hobetuko ditugu eta beste dinamika batzuk ere egingo ditugu eta hoxe da pixka bat egin nahi duguna, ez? Berren urteetan ia ez dira aldatu egunkariak. Da paleta pintatzea bezala, pintura eta brotxa. Gero rodillo ez batu zuten, baina oinarrian goza berbera da. Gero torri da teknologia, torri da offset atorri zen, eta gero torri zen ja ordenagailuak, eta torri dira orain ja digitalizazioa. Eta, bueno, eta gaude, kazetaritzan adimen artifiziala aplikatze bezperatan, ez? Ataritan gaude, eta horrek ekarriko du sekulako aldaketa. Eta orduan aldaketak dira garai baten, baina maizago ematen dira, ez? Eta gero eta zarkituago gelditzen zaizu produktuak. Gauzak efimero dira, eta orduan eskatzen dute gainera ezagutza teknologiko handia, ez? Ez dena den, bueno, gero eta gauzak gehiago mugitzen dialako, taldatzen dialako, eta zer esanik ez sare sozialen eta eraginez, ba, informazio holdea etortzen da, eta ez, eta kaka, bueno, edo lasto asko, eta orduan hor bai gure papera importante dela gero eta gehiago, jakitea zer den gazetaritza, eta esplikatzea jendeari, hau da, ez? Hau da gertatu dana eta gakoak hauek dira eta irizpideak ematea, ez? Nik uste hor bai daukagula etorkizunean zer egin garrantzitsu bat. Ba, bueno, hasteko zera digitala era bat aldatuko dugu eta Euskarri Digitala berria izango da eta bueno, bai webgunean eta bai aplikazioetan eta ba, diferentzia handia nabarituko da, navegatzeko orduan ere bai. Bueno, diseinu aldaketa handi bat dator eta paperean ere bai, eta biak integralak izango dira, da, marka bera ikusiko da digitalean eta paperean. Eta bueno, ba, pixkate aldaketa itxurazko aldaketa horren atzean dago, baina egiten ari gehan prozesu luze bat eta prozesu luze hori egiten nahi gea, bueno, ba, nola kazetariekin batera, nola landuko ditugun gaiak, zeri emango diogun garrantzia, hor egin da prozesu oso bat, eta orain gero horrek egitura eta itxura aldaketa horrek dakar, funtzionamendu aldaketa bat, eta funtzionamendu aldaketa hori ere, egia ba, jende guztiarekin lantzen, ba, azkenean talde guztiak jumarrulako norabide berean, ezin delako bi iluminaturen gauza bat martxan jarri, atzetik taldea ez badaukazu, ez. Eta, bueno, xetasunetan gehiegi sartu gabe, baina ba, egunero eskainiko dugu zerbait propioa izango dana, egunero izango ditugu gure gaioik, aipatu ditugun gaioietan zerbait ematekoa, egunero eukiko du irakurleak personalizatzeko aukera beak nahi ditun gaiak hobeto irakurtzeko, egunero emango ditugu albisteak, eguneroko albisteak jarraian jendeak ere leku batean ikusteko zer pasadan egun hortan ibili gabe batetik eta bestetik, hori aurreratu dezakeguna, ez? Baina, bueno, gauza askoz gehiago izango dira. Hoi da gure giltzatako bat izateko berria lagunak. Berria lagunean esperientzia kanpoan azaltzen dugunean, jendea harritxutak elditzen da, nola elitezken horren beste mila lagun ematen digutenak, doain jaso zezaketen webgunean nola idien ordaintzen, jakin ondokoak ez du ordaintzen eta igual daukala zerrera, ez?
Bueno, horre egin dugu ja bide bat egiten nahi gara, ze guretzate komunitatea ba, ezinbestekoa da, ez? Eta, bueno, komunitate horri eskerra gau demen, orduan importantea irutzen zaigu jakitea zer pentsatzen duten, zer nahi duten, eta hor, ba, bide bat hasi dugu, baina bai dauzkagu, bueno, asmoa daukagu, udazkenetik aurrera beste bide batzuk martxan jartzeko ekitaldiak diela, edo beste hainbat gauza diela, eta feedback hori mantentzeko bideak zabalduko ditugu. Behar da, bueno, beti duki bera tensio bat gure buruarekin, pentsatu irakurre engan, hori ariketa interesgarria da, eta magoiak zuen desan duzela, ba, haien gandik gertu egon, eta pixkat usai hartu zer nahiko duten, zartu zer jasokuten ez. Baina beti ere gure lerro editorial zabal horren barruan.